Aurretik esan bezala, Biardo Kamairu dokumentalaren inguruan arituko ginela aurreratu dizuegu, eta horretarako bi gonbidatu ditugu hemen, ekoizleak direnak, Aitor Berezi Artua batetik eta Ander Iriarte. Ongi etorri, Zurriolako butakara. Eskerrik asko. Zer modu zaudete, estreinaldia dela eta? Ba, pixka nervioso, bai, egia esan. Bai? Bai, ja, bi urte terdi dira, proiektu hasi genunetik eta bai, esan gogotsu haude, bai, azteko ja. Zuander? Nienago urduri, nik uste urduria gonegola lengo astea noendikan azpitituluak itxiber genitunean DCP-a egiten, eta orduan pasanun urduritasuna gaur ja, alea jakta ez, eta izango da. Hasiko naiz hasiratik, nola okurritzen zaizue ez doka amairuko garaiko euskal kultura eta sukaldaritza gastronomia uztartzeko ideia hau? Ba, egia esan, ba, konturatu ginen justu, oi, ideia hasi zen 2016ko martxoan, eta konturatu ginen justu 50 urte pasaziela, ba, ez doka amairu eta gaur mugimenduak martxan jarri zienetikan. Eta hain zuzen, 10 urte beranduago hasi zen euskal sukaldaritza berria, ez? Bai. Eta orduan ez, pentsa genuen, ba, guk ezagutzen dugun euskal kulturan oinarriak, guk mahi ingurutan kantatzen ditugun abesti guztiak, eta gaur egun euskal herria munduan ezagutzen den bezala, ba, hiru movimentu hauetatik etorria izan den zerbait izan da, ez? Eta ba, hortik hasi ginen egia esan bueltat ematen, a ber, nola egin genezaken gure omenalditxoa. Esan duzu, 2016an hasi zinetela honekin bueltaka, bai. Eta horri inguruan hasiko zen ere Mirokutana ekoiztetxearen sorrera, edo dena batera hasi zen, edo nola izan da guzti hau? Bai, gainera pixka bat ulertu behar da, bai pelikulak eta bai produktorak lotua daudela zerbait fundazionalan, guretzako asko inspiratu digute mugimendu horiek, eta bueno, horretan ari ginela bilatzen proiektu bat ere produktorari hasiera emateko, eta lehenengo aldiz Aitorrek eta nik elkarrekin lan egiteko, eta horrekin bat dena lotzeko urte hurrenak izan ziren, eta hortik hasi zen pentsamendu guztiak, beraz oso lotua daude bi proiektuak. Suposatzen dut, hasiera batean, garai horretako protagonistekin edo harremanetan hasiko zinetela, edo ez, edo nola izan zen hasierako prozesu hura? Bai, ba, hasiera batean, karo, lehenik eta behin informatu nahi genuen, ez? Behaiekin hitz egin, movimentu horiek egiten zer izan ziren jakin, eta gure ideia bat edo behaiek proposatu, ez? Baina behaieke bai, aurreneko momentutik argi zuten, ez genula, hoen dela 50 urteko movimentuetara begira jarraitu behar, goraipatzen, eta bar. Gaur egun beste horrelako revoluzio bat, edo bintza lan egiteko modu bat martxan jarri daitekela, eta etorkizuna begira jarraitzia interesgarriagoa dela, ez? Eta hortik gana hasi ginen ba, proiektu honei beste ikuspuntu ematen, ez? Eta sukaldaritzarekin uztartzeko asmorretan, baskulinarina joaten zarete eta bertako protagonistak dituzue? Bai, azkenin proiektu batzuk oso finkatua dauzkazu buruan nahi duzu nola izango dien. Bai. Hemen bidai bazenez, azkenean muga horretatik hau da protagonistak parte hartu zuzen batez eukine izatetik bilatu behar izan genituen zeintzuk izango ziren gure protagonistak. Eta ala nola ez doka mairuk eta gaur ez duten eskola zuzena euki euskal sukaldaritza berriak bai. Eta gainera horko ikasleak mundu osokoa dira eta ematen zigun perspektiba bat eta lantzeko modu ezberdin bat ez genuela izango modu tradizionaleko dokumentala egin balin bagenu. Hori aipatu nahi nizun Culinary Centerren eta zuen protagonistetan bat euskalduna, baina beste lauak atzerritarrak. Bai, euskalduna da, zentzu batean bai, claro. Mikel Laboa eta Artzeren unibertsoa ezagutzeko euskara ikan gabe zaila izan azutelakoan, ez gutxino bat imaginatzen euskarazko poesiak berdin bezala ulertzen, ez? Baina bai, eta egia esan Basque Culinary Centerren aldetikan ere oso presto azaldu dira, asko lagundu digute, bai aukeraketan eta bai grabaketa prozesu guztian, talde hortatik ba, eskorona besteik ez ditugu. Irudimen handia erakutsi dute, ez da? Bai, bakoitzak... Azkenean jarri izan dituzue hemen gure euskal kulturako ba, arantzazura joan zarete, txilidar elekura joan zarete, Oteiza museora joan zarete, karo, bai. Sortu beharra dago. Bai, azkenean behaiei, bueno, esperientzia hori biziarazi dizkilegu eta bidea libre utzi dilegu, ez? Eta batzuri ba igual estetikak, leku baten estetikak gehiago erakarri dile, beste batzu kontzeptuara gehiago urbildu dira, eta bueno, bakoitzak bere modura, baina bai, sortu dute behaien, eta gaina honik uste dut behaien pertsonalidadean erreflexua dilare bai platerak, ez? Plateraz gain, musikan ere, garai bateko kanten bertsioak sartu dituzu, eh? Bai, guretzako ere bai pixke bat, importantzian zen ulertzia hau ez dela obra bakarra, hau da, filma dela hiru partetako bat. Guk representatu nahi genuen homenaje bat gaur ez doka mailut euskal sukaldaritza berriari. Eta azkenean obra triple bat egin dugu. Alde batetik filmea daukagu obra plastikoa representatzen, baita ere disko bat egingo dugu.
pelikulan atetzen dien kantekin, dela ez dokamairuko protagonistek aukeratutako kanten bertsio modernoak, eta bestetik handago menu kulinarioa, gaur gauean gainera filmaren ondoren dastatu izango dena. Hau, pantaila hondian ikusiko dugu, baina iruditzen zaizue agian telebistarako ere baliogarria izan daitekela? Bueno, azkenean telebista edo pantaila handia marko kontua da. Nik ez dakit zerratik antzinemako ikusleak ezin dezaketen telebistan ikusi, gainera gaur egun konsumintzen den modua kontutan hartuta, distintzio hori egite askotan ere zaila egiten zain nahi. Zinemaldiaren ostean, beste jaialdi batzutara edo joateko intentziorik, edo nola moituko da? Bai, badago zirkuitu bat kulinari sekzioa bezala, bai, izango nun Gotenborren badago bere sekzioa badaka, Tokion ebai, Berlinen bertan ebai, Guadalajaran ebai, baina nik pertsonalki behintzat sentitzen dutena da egon behar genuen lekuan gaudela eta egon behar genuen momentuan gaudela. Eta guaintxe hemen aurkeztia pelikula hau ba, marko ideala da, askotan esan dut, eta berriz errepikatuko dut. Eta hemen dikana aurre etorriko dena ba, erregalo bat izango da. Baina bai, bueno, ikusiko dugu, ze bide hartzen duen. Hemen estrenatuko zenutela jakindakoan, zuk esan duzu marko ideala dela. Bai, orduan, zer da jasotzen den sentsazio hori? Nola bizitzen da hori? Guretzako da, ibilbide baten amaiera, ez? Askotan guk asko sufritzen dugu lan hontan, penuri asko pasatzen dugu, eta bueno, bukatzea zu bukatu nahi zenuen lekuan, erakusten nahi zenuen markoan, bada sensazioa de ostras, pena merezi izan duela guztiak. Askotan zaila da pentsatzea ostra, eta ez balitz pasa, minio, bueno, hemen gaude, eta hori da guretzako premilua. Bai, gozatzea besti getzei guretzea. Honea iritsitakoan orduan ahaztu egiten dira zuk aipatutako penuria guzti horiek. Hoi beti pasatzen da, ez? Zinema, bestela zerbait dauka, droga bat dauka, pasatzen duzula eta igual rodajen erdian zaudela ze ostitako nago nien, zertain azta ikatzen, baina gero bukatzen da, iristen da lekura, eta ahaztu itetzezkizu pena guztiak. Bai, zalantza asistentzialak egizan ditugu bidean, egia esan, baina bai, poza hondia dakagu, eta hemen gaude, disfrutatzea, eta gaur arratsaldea ordu gutxi gelditzen zaizkigu zirkula uisteko, eta aurrea. Sukaldaritzari, euskal kulturari lotutako beste zerbait egiteko asmotan? Bueno, guretzako zinema egiten burua dugu momentutik euskal kultura egiten ari geha, oza horra ratuta gode, eta gainera gure usteuteko istetxearen identitatearen parte dela. Orduan bai egite ditugun lan guztiak, norabide hortan jarraituko dute. Galdetzen bali baduzu justo euskal kulturari, o euskal kultura egiten dutenei buruz hitz egingo dugun, ba hori ja ez dakit. Ben, ba, aukera girikita daude, ez? Hor dago, ez da? Entorkizaren iztemen din bada, guztu handi zartuko dugu, baiz, ba, bueno, pelikula hau egitean bertan ebai, bertan implikatuta, ba, asko ikasi dugu, ez? Osa, gu gehonez geha adituak, gai honetan, orduan, asko ikasi dugu, eta, bueno, beste batekin gehiago ikasi posilela den dugu, eta jendiari zabaldu, ba, beto. Kulirari zinema sailean itxieran zaudete, ikusi duzue besterik? Sail bereko besterik? Ez sail berekoik, ez besterik. Nahiko benuke, minio, lanean gaude ere bai, eta askotan esate digute zinemaldian, zenba pelikula ikusituzu, hogei, hogei tamar, eta guztatik guztatik ez. Hoi mortalak ikustute gu lanean gaude, eta askotan zaila izatea ikustea. Ni bi bakari ikusitut eta kaletan ematen zituztelako, bestela lanez lepoen goda, gaina urte honetan esan dugu, bueno, aurtean gure denbora hartuko dugu zinemaldian eta hola, baina, bueno, momentu eristen denean, ez da, ez gauza. Gero, artxibat egitik anartzen duzu, ja, nola zinema jartzen duen plataforma kreditatu entza, ba, hortikan ja ikusteko aukera, errexo bizatea. Esan duzue lanez lepo zabiltzatela eta lanean zabiltzatela. Zu badakit, torturaren inguruko dokumental baten inguruan edo aritzu zarela, edo aritzekoa zarela, edo nola da hori, zer da dagoena? Bai, bueno, editoretanik aipatzen dugu dokumentala, orain dela bi urte terdia zin gela pentsatzen. Bai. Eta ja hemen da, hola. Oso azkar da, torturarenakin ja hiruo badara matzat, eta oraindik geatuko zaio, oraintxe bertan gu ja diru bila gabiltza, koproduzio frantzes batean gaude sartuak ere bai, eta bueno, orain falta dena da, ba, bidean martxa jartzea, baina bueno, hori ja ez dago gure esku, eta espero dugu pues, gauzatzea, eta urte baten barru nobin eukitzia. Baina guztu baina proiektua beharrezkoa den zerbait dela, proiektu hau, urte asko dara matzagulako, eta gaiare bai tratatu beharra daulako, ba, bueno. Aber aurre atetzen den eta lortzen dugu. Urrengo urteko zurrilako butakan, bueno, urrengoan edo urrengoan agian, hemen izan ez dituzte horren inguruan hitz egiten. Ba, espero dut, baiet, inbitatzen bagatxe zute, bai. Donostiko zinemaldian dagoen seinale? Bai, Aitor, zu beste zerbaitetan bazabiltza? Bai, bueno, nik oaintxe beste labur metrai bat bukatuta daukat, eta oaintxe bai, festivaletan eta moitzen egia, bihar bertan nikoa, Kadiz aldea, Chicago zatzea, Eguzki aldea eta hola.
Badugu hemen ere guzkia, eh? Bai, bai, desde luego, harritu egitegia esan iraian altura dutan, ba, oendik anolako temperaturak eta giltzia, baina bai, horrekin abiloain bueltaka, eta beste proiektu bat gai idazten nahi gatola, baina oendik an amaitutako ez zerrez dago. Jo, ba, bikote, placer bat. Zorterik onena zuen proiektu guztiagotan.